entzuteagatik, gaur, deialdiari jarraituz, eta margolan baten aurkezpenera gerturatzeagatik, poz ematen du gaur hemen zoraluzen egoteak, izan ere, abanguardia izatera ditugu dagoen, margolana inauguratuko da gaur zoraluzen, egileak etorri ezin izan diren arren, ordezkari batek egingo baitu hitzartzea eta ikus dezagun ea bere bihotzetako inspirazio hori nondik datorren. Txalo bero gara mesedez. Ongi etorriak Plasentziako herritar maiteok inaugurazio ekitaldi eder honetara. Egun batean, udal gobernuko bileran batuta geundela, ezer ezari hutsari begira. Euskaldunon esentzia hutsa dela. Bai? Eta hain zuzen, ustasun hori kontemplatzen ari ginela, trantze momentu batean topatu genuen gure alderdiaren esentzia. Grisa. Grisa da gure proiektu politikoaren funtsa. Ez txuri, ez beltz. Ni fu, ni fa, beti gris. Pareta grisak. Ez degulako koloretako pareta egin nahi, koloretako aurrik, koloretako herritarrik. Koloreak alaitasuna dakar, hiji eta ja, poza, algara, zoroaizia eta adios gure kontrola. Herri grisa nahi dugulako, pareta hau bezala. Pareta hau da gure esentziari oda bat. Grisa, untxa, eskerrik asko. Aipo, dugu nahiro, margolak nahi biztartuko dugu. Hemen txedugu ikusgai, artean zoragarri hau, bai, bertan abaritzen da esentzialismoaren, esentzialismoaren, teknikaren, garapen, liluragarria. Kolore grisaren variazio sutilekin jokatzen duena. Artelan eronen inaugurazio ekitaldi honi, ez aurretikan eskerak eman gabe noski aumontolatzeratikan Zoraluzeko udalari, eta azkenik batzuk, kasu honetan, berriz ere bizen bango benak eta meditu gogora guztia amaitzeko eta bilibiltzeko. Eta horrela dio ez da, zuen barruan ezin du pintatu dioen ahots bat entzute baldin baduzu. Margotu kosta la kosta, eta ahots hori desagertuko da. Eskerrik asko guztioi.